Marine Arbeo Astigarraga eta Ane Labaka Maioz gara, Toto Toto liburuaren egileak. Liburu hau irakurle hasi berriek euren kabuz irakurtzeko modukoa da, baita txikiagoek ere, marrazkiak ikusiz edo kantuan eginez gozatzeko. Liburu honetako protagonistak Koldo eta Laia dira. Biek daukate hizketarako zailtasunen bat. Koldoren kasuan mi puntan trabatzen zaizkio hainbat hitz eta Laiak aldiz hitz zatiak behar ez den tokian kokatzen ditu maiz. Eta ez Koldo eta Laiari bakarrik, denoi gertatzen zaigu askotan hau, jende aurrean hitz egin behar dugunean, edo urduri gaudenean, lotsa daukagunean, edo ez dugunean asmatzen behar dugun hitza ez zaigunean etortzen. Horregatik iruditzen zaigu liburu hau baliagarri izan daitekela, bai gela barruan eta bai gelatik kanpo maiz arazotzat hartzen diren horiei askabide edo irtenbide posibleak emateko kantuaren eta jolasaren bidez.